Gernikako piperrak bildotzan beteta. Bildotza, arkumea, hartxoa, hori ja, ze bat izteko usen euskera? Asko. Pilo. Asko. Bueno, hemen dauzkagu bildotze arkumearen hankak. Eta, bueno, errezeta hau, txerri hankakin, ero baita bustanakin, ero txalmasaiekin, nahi duzuenakin egin alda. Ingo guna da, aurrena, komeni da, hemen daukat ura irekiten, eta ingo ditugu 4 minutu ero eskaldatu ingo ditugu. Sartuko ura irekiten, hasiko da berrio irekiten, eta hor zikin pilatotako da. Ikusiko zolako apar zikin bat atarako dio, eta ingo ditu garbitu esango dugu. Gero, uretatik pasako ditugu, eta lapiko askarrean beharko dute honek utxi gora bera ordu erdi bat ero. Berdin zaigu pixkat gehiago izatea eta erabat desegiten badira. Zeguk azkenean gero ingo duna da, ezurrak kenduko izkigu, izango da, jende helduantzako eta garbi jateko zerbait. Bakarrik lehengoa bezala. Ez ezurrik, ez azaldik, ez ezer. Eta ingo dituguna da, hau atera eta pixka kipulakin erregoziko dugu gero, erregozten jarriko dugu kipula, eta piperrak, Gernikako piperrak erreko ditugu, eta hor lana izango du. Eta Gernikako piperrak beteko ditugu, satita txiki egin da, bete ingo ditugu. Gero, pasako ditugu irinetik eta arrautzatik, hori ikusiko, nola geratzen diren da horren arabera baiero ez, eta rebosatu ingo ditugu, eta gero saltza moduan ingo diogu, saltza espainola deitzen dana, eta izango da, hori kipula zenarioa, gero hemen patxar pixkat, ardo txuri pixkat, eta gero bertan ere gozteko erabiltzen dugun ura, botako diogu, eta horrekin, saltza moduan, da listo. Eta ez dut ezerraztu, ez? Beste gauza hemen, eskai pixkat, urdai azpiko hori saltza egiteko, eta listo. Hone ja irekiten hasi da, pare bat minutu gehiago utziko izkiot, eta gero esan dakoa. Bitxartean saltza jarriko dute egiten hemen. Igor, galdera timarizut. Torkizuna hor daukagu. Torkizuneko etxea nolako izango dira? Ikusten da gaur egun, oraindik normatibaretik eta oso zaila da lantzea, nola izango den, baina batipat izango da etxeak berak egingo du behar duen energia. Etxea berak sortuko du? Sortuko du. Eta nola hori? Izango da, instalazio fotovoltaiko baten bitartez, edo besta eolikoa. Baina eolikoa zaila izango da, zen ez da airerik. Hori da tokian arabera izango da. Tokian arabera izango da, baina fotovoltaikoa leku guztiak jarri alda. Horren fotovoltaiko izango da bultzatuko duena etorkizunean aukera hori. Donald Trumpek esaten du ez gasolina berdala. Donald esaten du gasolina. Kasu gitxi merrio Trumpi. Bai. Baina, hori energia berriztagarriak eta zorionez, gero eta, aurrera gotu. Bai, derrigortuta gaude, etxe guztietan energia bertxela jarri behar ditugu, eta jentea badaki aukera ikonen hori dela. Bai, oin, babes ofizialeko etxe askotan, eta ari dira erabiltzen, da, ez? Bai, oso gokiz dituzte jarri, baina, bai. Plaka solar termikoak gehienak ez da biltza martxan, arazoa dituzte, bai. Nik Durango nin dituzte batean bat, eta ikusita kanpotik, eta zaten, itxura ona, baina martxan ipini gabe. Bai, hemen, behira, nola, hau da, esaten izuen, aparra hau, hau zikina da, hau ingo duna da, hartu, irazingo ditugu. Segundu peixo? Kontuz, hemen errebarik garbitu, eta, honek bakarriko izango da hori, eskaldatu pixka garbitzeko. Badaude, urrotzetan be pixka, uretan eukin alditugu, batzuk ospina botatzen diote, nien naiz oso ospinzalea. Azkenean, honekin, Bizkaian gauden, ez? Arkumeen anentakin egiten zuten, eta gero, ezer zen, platera, zian arkume solomoa, eta gero risotto bat zeraman, eta hau Andramarin. Andramari jatetxean, Andramarin ez, hau aretxondo egiten zuen, Galdakoko aretxondo jatetxeak, egiten zuen plater bat, oso goxua zala risotto bat, hau guk ingo du moduan egozi, eta gero egiten zuten risotto bat honekin, eta hori zan lagungarria, arkume solomo batena, eta goratzen nahi, plater hori izango da, bindala, 20 urtero, liburu hori goratzen nahi zaita, nire aitak lagundu zile idazten da hori, Andramarikoei, eta oso errezeta gozua zan. Informatu nuen. Urrengorako, zer daukate gauza hauek? Jentea oso zalea da, ero ezin ditu ikusi. Eta, ez da, hori txarrian kakin da, dana. Tripakiak eta olako gauza bakizu. Ero oso zalea zara, ezin ditu ikusi. Azenarioa, porrua, kipula,
baratxuriatel bat, atalpare bat, eta hau irakiten jarriko du. Igotzen danetik, bakizu, beti lapiko askarra erabiltzen dugunean, denborak dira beti, igoten danetik tutua gora, eta azten danean, boixe, putzeka, ordutik aurrera. Ni tapan dutzu. Eta hortik aurrera ordu erdi hartuko du. Eta ni, bitartean, saltzaken jarraituko. Nahi bazu betxe. Bai, esan zer egin eta nik... Zerra eta morzu, zerra normaletan. Hori, Borobilak. bai, borobila. Horrek lan aurratzea joten gara. Eta nik hemen urdai azpikoa baratxuria, olio pixkat eta saltza jarriko dugu egiten. Aso. Txorien zelan dau? Orientazio aldetik eta ondo dago jarritza? Aizea bintzat hemen beti daukau, hau lekui aizetsua da, Egia esan behin bainotan ikusiko zenuten guk hemen zua, keia eta daukagunean, nola alde batera eta bestea juten dan, da guk hemen aizea daukau txorienen. Asko. Baina hemen hori ondo dago, orientazioan da txorienen? Orientazio aldetik eta ez da txartu, baina hobetu alzan, Hobetu alzan? Bai, baina plato izateko oso ondo dago. Eta beira asko hauk, eta ez da oso egokia beira inbeste beira eukitza, baina bueno. Ez, beira azkenean ez da... Oso galera asko hauskagu beiratatik, orduan ez da proposena, baina... Bai, bueno, guk hemen, esan, neguan ez du hotzi pasatzen, eta udan ez du berori pasatzen. Zer daukatxo horienek? Aireztapen sistema oso ona. Eta gero, bueno, kanpoan egoera osan adogenean, ba, bueno, isarekin ba oso egoera honea sartu zara oso harin, bai. Ez, hemen, bueno, bero bomba, nola sistema daukena txori? Bai, dekugu hemen instalatua aire pompa bat aerotermia esaten diogu. Bai. Eta horrekiten da ur beroa eta kalefazioa landu. Normalen etxe bizatan egiten duguna kalefazioa lur berotik, eta kasu honetan odi batxotatik tetxuti darama. Egurra eta erabiltzen duzu zuen etxeetan da... Bai, asko gustatzen zaigu baina egurra, ze azkenean, bueno, material jasangarri bat da, eta, bueno, oso polita gelitzen da egokituta etxeetan, egia esan. Baina egurra, eta horre egurrean, ze egurre, hemen normalean? Pinua jartzen da, bai, pinu laminatoa esaten deritxagu, eta baina pinua gehien bat. Esaten da, etala kontrolada, bada pinua egiten dana, eraikuntxarako egiten dana espeziala. Bueno, zen hori hobe bota horra, bai. Eta, nik. Ez die bota, eskaia. Ona botakot? Bai. Dana edo, zer? Bai, zen hori dana horra bertara. Eta hau, saltza eiken jarriko. Beste gauza, martxan. Pixkanaka, gauza kentzen. Gero oin, olioa jarriko dut berotzen, eta olio hontan ingo duguna, piperrak erreko ditugu. Hau izango da gure saltza, inbar duguna da, ondo gorritu, eta behin ondo gorrituta honean, irin goiaraka botako dio, tomate saltza pixkat, eta ero, patxarra, ardo zuria, eta behin egosita dauzkagun, gure bilotz hankasoragarri hauek. Ondo naztu. Eite dituzue baita eskairiak izan duzu lan etxe bizitza partikularretatik aparte, zerbait gauza, udaletxeak, gauza handiagoak, ero... Bai, pabelloiak eren ditugu, baina normalean ez da izeten euren eginkizuna koefizientzia edo batipat diseinu aletik eta bai, baina batipat gaur egun gehien bat erabiltzen hori da etxe bizitza unifamilarretan. Familia. Bai, oin hasi da gehien bultzatzen, baina aldatu delako legedia, gero eta... Horra burrukak izate dituzue, azkenean, legediekin, udaletxeetan, da baimenak eta lortzeko garaian da olako etxeak. Normalian bai. Bai, oraindik gaur egun bai, Bai, zeren badaki garai batean, zeudela neko arazo egote zelo. Bai, segun sezonatan den, betekizu matxuk ebarritu. Horra, normalan besorak, normalan nahi izaten ditu gauzak ezin dienak egin, eta beti baten da zerbait... Hori, horre atxondoko baiara ez daite ezagutuko zuen, horre Anbotoren magalean, horre egizan, etxe gehienak orain, lehen baserria ziren, eta gero oin gehiena be baserri itxurakin ero egiten dituzten. Guk euskatxaleta esaten dugu. Euskatxaleta. Arria, karabista, egurra... Bai, da, betiko txalet bat, baina azkenean dana da iskin eta pixkat arria jarri, eta... Da, barrutika moderno izaten den gehien bat, gaur egun, bai. Argitasuna aldatu de pizkatori, kanpotikan itxura antxerako dauka, baina barrutikan modernoak izaten ja gehien. Baina, nik hori ondo deritza dut, baina txorienean niri miningo zean. Olako gauzat, ze bere garaian egin zituzten, txalet batut, txalet,
eta gehiago dago, Bernagoitin badago etxe bat, esatuzu, bueno, etxe hau Andaluzian ondo gongo zan. Baina hemen, ez dakit, baserri inguru honetan, egia esan, eta hori eskatuko dizut, udaletxeak eta alde hortatik eta ondo dator gainera, landetan pasatzen da mesela, etxe guztia oso antxerako diela, iparralden, azkenean denak antxerako izatea politago egiten du entornoa, ez da? Bai. Nire ustez behintzat. Nire ustez, bai. Zera, askotan, jutez Tokio batera hori politxa zantana, teilatu gorriak eta ez da gizat. Apatean ikuste osoan, ez dakit polako gauza raro bat, Donosti nolako batzuk hemen inguruan, aiete inguruan eta olako batzu badauzkagu, Tokatu zaizu hemen Donostitik eta lan egitea da? Bai, hemen inguruan nahiko zeilagoa da hemen Gipuzkoan, ez da bain beste terrenorik Bizkaian gehiago da, Araban bai, Gipuzkoa daukan arazorik handiena, ez da lurrere moskorik etxe bizitzak egiteko. Eta lurralde moduan zein izango zen olan efizienteena, Bizkaia, Gipuzkoa, Araba... Bueno, Araba neguraldia, ez? Bueno, anotza, neguan, baina... Araba dauka hori, negu kaskarragoa, baina, bueno, azken fina, kostaldean eta ez dauka guain beste denbora txarrik. Egia esan. Orduan kostaldean bestu horren beste denborta, ez? Gehiago hau izango zen, tokiotz baterako merezio, ez? Gero eta hotzagoa, hobeto. Eta hor, Europa iparraldeko herrialdetan, da holako etxeak eta gehiago ikusten dira? Bai, handi datorten tendentzia gainera, Alemaniatik, Frantzia beneko okituta dago, araudia amengo baino sortxagoa da. Bai, abantaia da namaz, boskogu. Bai, ez? Gu hendik... Gutxika, baina bagoaz, bagoaz. Eta kompetentzia zidateatzen beba izuei? Bai, baina, bueno, azkenean hori da, beti, lehenengo egiten duenak, beti dauka informazio gizau eta know-how eta hori da garrantzitsua. Eta ezaguna izatea. Hori da bai. Eta txorien ez zuez, oin daude, 3-4 enpresa torre zaizkigu, bere nahi dutela guri jarri txorieneko platoa, baina... Sentitzen dut, hau, txoriene ekoetxena da, eta gu beti ekoetxekin. Bueno, hemen, barazkiak erregozten, eta oin ingo duna, piperrak, gernik gau piperra, betiko bezala, ja, bitu, azkenak gainea izango dira, ja, ez dira asko geratzen. Legunian plazan, hartu nituen azkenak. Hau ekingo dituguna da, gernik gau piperra bezala, eta gero ingo diona, kontu handirekin, kendu ingo diogu, nik nahi hau ditut horrela osorik kendu ingo dio surtoia, eta izango ditu garbi-garbia, gero betetzeko eta jateko. Hasi zaigu dagoeneko hemen irakiten gure lapiko askarra, bai. Eta oin honi jarriko diogu, hoxe, ordu erdi sartuko diogu. Nik uste dut ordu erdikin, behiratu, ordu erdi pasata gero beti olako gauzekin, itxoin ostu arte, ireki, eta labana sartu ikusi biguna, ondo biguna, ze gero ezurrak eta ondo garbitu behar dizkiogu, eta gero, hoxe, gogorra badago, pixkat denbora gehiago sartu eta listo. Eta piperrak, hoxe, erringo ditugu. Orduan, utzi guzue, ordu erdi arkumean kakiten, barazki hauek eingo zaizkigu bitartean goxo-goxo, piperrak erreta izango ditugu, eta zeitu, gatoz. Bueno, hau, erabiliko duna da, kipula hau, berriro, hemen gaude. Kipula hortan botako dugu, hemen ari gara arkume bilotzan hankak garbitzen, ezurgabe eta daude, eta horra bortako duz txikituta, bitu, nahi bauzu, honiek, txikitzen, txikitzen, horrek txikitu apur bat, eskuakin labanakin, labanakin jun mosten, horre ja ezurrik ez da. Dauen bezala ja. Ez hor, baina egur gaine. Botakotez da. Bai, hori da. Eta ni bien bitartean saltza ingo dut. Saltza iteko hoxe. Irina goiaraka da gutxi gora bera. Botako du. Eta ondo erregozi hemen. Tomate saltza pixkat. Kolorea emateko gehien bat, eta bueno, saporea ematen dio. Zu emango dio. Eta hemen daukadana da, honek, bilotza hankak egosteko erabili dugun ura. Ura eta ur pixkat bai bota diote, lehundu egin du pixkat. Ardo zuria botako dugu. Pixkat irekiten. Eta saltza hau izaten da oinarria, azkenean txerrian kakiteko, untxia inaldo honekin, oiasko erabili aldo honekin, beste salda bat botata, baina oiaskoa saltzan egiteko. Beti gutxi gara era saltza espainola izaten da olako haragi zurien esan dezagun saltza ero gehien bat. Gero ardo beltza botako genioke eta porrua pixkat eta hori gehiago izango zen gixaua egiteko haragi gorriei eta botatzeko.
Bueno, horrek irekin dau. Salda. Eta, usai, egia esan, fuertea daukagu gaur sukaldean, Txorienen gaur, ez zaio nahi gustatzen olako gauzak eta sartu hona, eta zeu zei dago gaur. Baina ni behintzat gozatzen eginez. Nola ikusten duzu hau? Oso ondo. Hau, kipula honekin nastuko dugu, ona botako dugu, eta hori izango da gero piperra betetzeko. Piperrakin ditugu frigitu, eta irikin ditugu. Ibili gara behiratzen, nola gero barrena bete ero, baina ingo ditugu erresengo. Ingo erdian jarriko diogu gero betegarri pixkat, eta kaneloi bat izango esan moduan beteko ditugu, eta listo. Ez gara komplikatuko gehiago. Bota hemen pixkat, eta listo. Eta nik hauek deseingo ditut, eta listo. Bueno, zuen lanean, zu ingenieria zara, zer jente daukazu ekoetxen, zer dago, danetik ite duzue, zuek ite duzue dana? Guztia lantzen dugu normalian. Hasieratik bukaera, etxea zeuen lantaldeak egiten du. Hori, arkitektuak, azten dira lanakin, gero dekoguz delirante proiektistape bai, ingenieruak, kalkuluak iteko eta, gero ostean, lantzen dugu proiektu guztia, eta gero ere egiten dugu, dakoguz aparejadoreak, lan iteko azkenen prozesua egiten dutena burutu. Dena, zuena? Dana. Euneko etxo? Bai. Euskalduna? Bai, daneti deko, Balentxako bat, kubano bat, bai. Bai, Bai. Kubano, eta hemen bizia, gerriken? Bai, bera, bizi izan zen epoka Balentxan ere bai, eta gero ekarri gendun ona gurekin lan itera. Fitxaje? Bai, fitxaje estrella. Ondako izena kubanoak? Boris. Boris. Bai. Venezolano zen Boris famotua. Daneti da. Abizen euskalduna dukana. Jeltzime, bai, Rusiara. Bueno, honi patxarra pura batako diot hemen. Venga. Eskua, nire oso garbitu horretzean, bai, ze egia esan, geratzen die, pixkat itxaskor geratuko zitzaizkizun, ez? Bai, pixkat, bai. Bai, ez? Aizu, behiratzeko modukoa esan. Zuek ekologiko, ekoetxeak eta ite dituzuela, guk hemen erabili genuen behin arroz bat, zan arroz glutaminosoa, eta hori txinatik eta datorren, asiatik datorren arroz bada, eta badaude ikarketa batzuk, txinako arresian, argamasakin batera arroz hau erabiltzen zen. Bai, daude arrastoak arroz honena, eta da arroz bat, geratzen da oso gelatinosoa da. Eta geratzen da, pega egin da, eta badaude arkik hori, horre nola da, datu batzuk non agertzen diran arresia, txinako arresia hundian daukatela arroz horrekin egindako zati batzu dutela. Berezia. Benetan. Bueno, ekologikoa. Bai. Garai batean dena ekologiko esango zen, ez? Hori suposatzen da. Antzina egiten ziren etxea danak ekologiko izango ziren. Bai, guztinaz, azkenean, harriakin eta... Zuek, oin ari dira beha egiten, ez? Fardoekin eta etxeak eta holako gauzak horrek... Landu dira, guk ez du landu ez azkenean, amendik 10 urtera ez dakigu nolako, zelako amaitxak dituzten eta... Oraindik ez dakite hori nola ari diren? Ez no ez da oso jorraturik momentu, ez dago esperientzia askori pez, orduan... Enda esperientziaren baina oso zaila deke jakitzan nola iztengo diren. Bai. Azkenean, eta material berriak eta holan ateratzen ari dira, o... Bai, adibidez gaur ja doz landuta kristalapea ibereziak segun zelako argitasuna egiten duen islatu egiten dutela gehiago, ez? Bai, hori, bai, betaurrekoetan, gu txirrindulan da ibiltzeko betaurrekoa, badaude fotokromat, nola da, olako bat dira, ez da, ilundu iten direna, gero. Bai, inteligenteak izaten dira, arro normalen, bai oso garezte dira, gaur eguna indik ez dira erabilgarriak. Bai, betaurrekoetan, olako betaurreko batek, eta pentsa ez lako gutxiokan, da, unda piku 200 euro balio dute, pentsa. Guk hau, itzaldu zai berriro. Jarriko irakiten saltza, eta bien bitartean, hau hemen pixkat, pikante gustatzen zaizu, Igor? Bai, asko. Bai, ordan bilur bat. Limoia eta pikantea. Bai, hoi edia zure bibizioak? Bai. Ordan pikantea bildurra. Oso ondo. Utziko du saltza beste 5-10 minutu irakiten, gero birrintu ingo dugu, eta hau utziko du pixkat ostutzen gehiamat gero, errexago betetzeko. Eta ingo duguna da, ez dakit nola ibiliko garen, ikusiko dute nola bat beteko du, aber nola geratzen zaigun, eta horren arabera
rebosatuko ditugu, ero ez, ikusiko ez demuz gabiltza. Zure gustora. Bai. Ba, gustora, ero aldo uni, ja aldan egingo dugu gehien bat. Hemen askotan improvisatu egiten dugu eta. Venga. Bueno, ez dakit nola aterako diren, baina azkenean animatu gara, Hemen ari gara aldu moduan betetzen. Hau egin alduzu baita, horre piper berdea beste italiarra hundi hoiekin. Bai. Eta hoiekin be. Bueno, hoietan oso sartu alko zen ikusten nik uste dut. Baina bete alduzuen moduan, irinetik pasa, eta gero arrautzatik eta fregitu. Eta hor dago bitartean, saltza egin duguna da birrindu, iragazi, eta listo. Eta hemen jarraitzen dugu. Igorrekin, ekoetxeko, bueno, nausia? Arduraskokin. Arduraskokin, hori da. Bueno, eta etxe pasiboa ninguno egin zer dira etxe pasiboa, gero? Lehen, aipat, uste dut atala dela behin bainotan, hitza baina... Bai modan dauz, eta da probet estandar zorrotxenoa eraikitzeko etxe efizientze bat. Bai. Da etxe bat azkenean oso gitxi konsumitzen duela, isolamitu pila doka, eta oso hermetikoa da. Eta itxezari oso proba oso fuerteak, egiten da ventiladore bat jarri etarteko atean, eta botaten da airea presiora eta kontrapresiora. Eta ikusten da zenbat aire fugatzen duen etxetik. Eta horra lortzen duzuna etxe oso efiziente bat. Eta hori oso modan dago. Eta horretan, bueno, garrantzitsua etxe batek lehioak eta izango dira, eta ateak ez, gehiena beroa hortik joaten da? Galera gehiena lehioetatik joaten da, horren beira berezia jartzen ditugu. Normalan 3 kristaldunak izaten da, 3 beirakin, bai, 2 kamara, bat gaz argoiakin sartzen dugu, eta gero beste airarekin. Eta gero, segun zelako orientazio daukan hori, lehioak, batxotan protektorearekin, eguzkaren protektorearekin, edo bestela bajo emisiboakin, deritzen oguna. Eta horre ez da esartzen, ez aizerik, ez aratarik. Saiatzen gara alden gitxina sartzen, horren proba oso zorrotxak ite ditu, hori blower dorra ditzen dena. Eta gero, bueno, hau, beste enpresa batzuekin batera lan ite duzue, ero... Bueno, egoinekin ero basa, unai eri hemendik agur bat, unai etortzeko dago, gainera. Hora animatzen da. Bai. Eta nortzuk bai, teknaliakin, baiantekin. Enpresa askorekin lan egiten dugu. Bai, azkenean, bueno, gauza asko daude. Bai, kolaboratu behar da, eta zenean... Bai. Bata bestearekin lan egin. Bueno, hori da, eta, bueno, danok ataratzen duzu azkenean, irabazia denentzako daude. Bai. Eta bakoitzen hobena hartu. Hori da. Bueno, guk, hemen, hauxe, gero, zein dizutoin lastana, bihotza. Albertok esan dit, tratatzen maiotu lan goxokiro, maiteekiro, hobeto ibiliko dela. Txikirri, venga. Parkatu. Oso sensibilidad, ikutzen dio zuelan pixkat eta... Goxo, nongotzu, venga, holantxe. Jak, bai, ondo zauz. Edo zer jarri eta egia esan alde hortatik onerako eta txarrerako. Egia esan gero zeituena pizten da, baina batzutan komeriak izatetu. Hauei batzu ikustatzen ze, saltzakin berderakin irakiten jartzea. Nik ez diot ezer emango, bertan nolan atarako ditut. Nik uste dut plater baterako laukin nahikoa daukagula. Eta bueno, hau betikoa. Gustatzen bazaizu, amorratuak izango zarete plater honenak, eta ez bazaizu gustatzen. Eta lehen esan dizudana, hau piper beteak egin alditugu edo zerekin. Lebatzarekin, gaur induguna moduan, arraiakin, txipiroiakin, nahi duguna. Edo zeinekin. Piper beteak. Normalian pikillo piperrak erabiltzen dira. Hombre, erraxagoa da betetzeko. Berdea gozoago da. Berdea askoz gozo. Gernikako piperra. Bagizu, bueno, Marko Pollo famatu, guzuek ez dakit Gipuzkoan ez duzu asko ezagutuko, baina Kortezubiko alkatea izan dakoa. Bai. Eta, bueno, arek esaten zuen, Gernikako piperra berak familia zeukala estatu batutan nahi da jon, eta eraman zituela hemengo hasiak, Gernikako piperrana, eta han landatu inzituztela. Eta lehenengo urtean, Gernikako piperra ona atera zela. Baina urrengo urtetik aurrera oso pikanteak. Eta dena dela lurran kontua. Segun ze lur den eta hori... Entzun pikantean entzun danokan. Bai. Eta bakarrik esaten zuen, ezin zila jan ere, bueno, bai, jan bai, baina... Baina igorren gustokoak, pikanteak. Hori, larri. Bai, esaten zuen honek, bueno, sua. Eta hori lurra nadala, Bai. Ze gauzak. Bueno, gehi bestio jarriko. Gure gorko, bai, bigarren platera. Gernikako piperrak bildotzan kez, beteta.
Hau be, garbi jateko. Eta gaur Silvana parkatuko jo, baina odolkiak lehenengo ontxerri. Hau dana garbi esan. Bai. Gure etxe bezala. Venga, hor goaz. Bai, emon, bildu da. Hau, guzti ondo. Bitu men. No cabo la leche. Hau zu garbitu hor. Hau, a ber, sukaldariari esan ateratzeko mesedez, zerbitzaile jauna. Zer da? Eman diot euskada da gainera. Ez da eskubideri, joa. 1000 euro ordaindu hemen egoteako, 3 hilabete zerrendan itxoiten sartzeko ona jaten da. Dana barrura. Egon ez pentsatzen, koska inio tragau ingo, eno arragatzen bestela itxoko. Baina bestela, piperran puntu eta zelan, gozo, ez? Gozo, bai. Honek, ganea piperra gozo, izbetik. Lantaldekoak esan digut, ez dituztela probatu, nahi, gu jateko dena. Odolkiak inburrukan ibili dira, baina oin, zula zai, handio. Gauza, erra benetan, niri hau, amorratua nahi zoloko gauza, eta Gernikako piperra, beti ona.